Los próximos minutos vamos a ir... Datozen minututan, hartuko ditugu hemen saridunak, eta galderak egiteko aukera izango duzue. Hasiko gara beraz. Euskal Zinemaren Irizar Saria, Premio Irizar al Cine Vasco, Irizar Basque Film Award, para Zuro. Gurekin, Mikel Gurrea. Primero la fotografía, si os parece, sí. Perfecto. Con esto. Bien. A ver. Qué ricasco. Si alguien quiere hacer alguna pregunta, norbaite galderaren batekin nahi badu, ba esan dezala. Ederki hemen lehen ileran mesedez. Enseguida pasamos micrófono. Berehala pasatuko dugu mikroa, bai. Kaixo, sorionak. Non zaude? Hemen, hemen, lehenengo ilara. A ver, bueno, sorionak, la peli a mí me gustó mucho. Asko gustatu zaizure filma. Bueno, aparte del premio Irizar también Irizar sariaz gainera. Irabazi duzue Fipresti saria. Nazioarteko prentxaren saria. Nola baloratzen duzue hori? Internacional. Nazioarte mailakoa baita. Gustatzen zari galdera hori entzutea, bueno, ondo entzuten didazue, bestela makurtuko naiz, asko kritikatu naute, ba, bueno, makurtu egiten naizelako. Ba, ia esan guretzat Irizar saria jaso genuenean, ba, unkiagarria izan zen, ze etxeko zinemaren sari bada, eta gainera aurten oso maila ona zuten egin ziren film guztiak, baina Fipresti-a ere jasotzean nazioarteko kritikarena, ba, nolabait, guk horrela irakurri nahi dugu, baina hemen gustatu badu, gustatu bazaizue, eta kanpokoei ere bai gustatu bazaie, badu ibilbide luze bat, eta horrek esan nahi du filma gustatu zaiola jendeari guri bezain beste. Beraz, oso ondo baloratzen dugu, eta oso unkituta gaude. Bai, hori da. Bai, Kataluniako kortxogileen ekarteak ere bai eman digute, eta asko eskertzen diegu. Zinemaldi baten, bueno, zinemaldi horren kume bat izan zanen enian, ze suposatzen dau zeure izena palmarezian ikustia, salto horitia, ez? Ikusle izatetik, bueno, ba, horre, holtza gainean egotera. Zuk zeuk esan duzu, ez? Galderarekin ikaragarria da. Zenbat memoria dauzkadan nik zinemaldia ikusten bizitzen eta jarraitzen, ez da? Eta urtero-urtero palmaresa irakurtzen eta ados egoten, desados egoten, ez da? Eta orain hor kokatzea, guretzako ja hemen egotea nere lehenbiziko film luzearekin ikaragarria zan, ez da? Pelikulari bultzada ederra eman dio, jaso genuen harrera eman aldian, guretzako esan bezala kursalen leno sekula aztuko ez dugun zerbait izango da, ez da? Eta orduan orain nortxe, zerrendatxo horretan egotea, Zuro gure pelikula, ba, bueno, Gabonak iraian izatea posible da? Zer, igual hori izan da, ez? Bueno, ba, eskerrik asko, txalo bero bat, zuentzat. Eskerrik asko eta zorionak. Zabaltegi Tabakalera saria, premio Zabaltegi Tabakalera, Zabaltegi Tabakaleria, Tabakalera Award, Gotland. Gotland. Giner Palmason. Over
Mikrofona behar dugu. Bai, orain, ekarriko dugu saria. Segundo bat. Hay alguna pregunta? Baldago galderarik? Bai, hemen bigarren hilaran mesedez. Haia. Hi. Hello, hello. Kaixo. Jaki nahi nuen sari horrek zera izango duen zure karreran. Bueno, ia esan ezakit. Ezakit. Sekula ezakizu. Gauza ez ezaguna da, ze gertatuko den. Baina oso pozik nago. Sekula nintzen Donostian izan. Nire filmak ez dira inoiz ona etorri, beraz oso atsegina da gonbidapen hau jaso izena. Eta horren zinemaldiaren parte izatea. Eta gainera epaimai kidea ezagutzea, epaimaia ezagutzea, den inguruko guztiak ezagutzea, ba, zinemaldi zoragarria iruditu zait. Beste galderarik? Baldago beste galderarik? Do we have the prize? Tenemos el premio? Baldugu saria. I lost my prize, sorry. Nire saria galdu dut, sentitzen dut. Bueno, atzat aurrera ibili naiz eta, ba, eskerrik asko denoi. Horizontes saria, Premio Horizontes, Horizontes Award, Tengo sueños eléctricos. Tengo sueños eléctricos. Valentina Maurirena. Maupelena. Ahí en la marca, por favor, gracias. ¿Hay alguna pregunta para Valentina? ¿Galderaren bat Valentinarentzat? ¿Galderarik Valentinarentzat? Muy bien, aquí en la segunda fila, por favor. Hemen bigarren hilaran, mesedez. Valentina, bai, mikrofonoa. Zure diskurtsoan eskaera bat egin diozu Costa Ricako gobernuari murrizketak izan baitituzue. Pixka bat garatu hori ze iruditzen zait aldarrikapen oso garrantzitsua segun ez aplikatu daitekeen ez bakarrik zure herrietan, baizik eta baita Latinoamerikako herrialde askotan oso garrantzitsua iruditu zait, bai noski. Nik uste dut arazo orokorra dela eskualdean ez ditugu funts nahikoak gure filmak finantzatzeko. Beti koproduzioak egin berritu. Eta Costa Ricako paradoxa da, zinemak ilasko daudela, zinema oso ondo dago, baina gobernuak ez du erantzuten, justo kontrakoa egiten ari da. Horren erabaki berri dituzte murrizketa hauek, guztiz arbitrarioak, bortxazkoak esango nuke. Eta paradoxikoa da, egia esan ez dakigu oso ondo zer egin, zer behar dugun gehiago, ba, Oscar bat beharko genuke, berba da. Agintarien interesa sustatzeko. Baina eskualde horretan, bueno, garai batean eskualdeko funts bat izan genuen, sinergia zuen izena oso funts garrantzitsua izan zen. Eta uste dut, badela garaia antzeko funts bat izateko, ze gainera koproduzio dinamikak sortzen dute Erta Amerikan zinema jakin bat. Baina baita ere erantzu egiten dio gainera Europako iruditeriaren beharrei. Bueno, Erta Amerikan ere baita nik uste dut autonomoak izateko garaia heldu dela. Alguien más que quiera. Besterik, beste galderarik. No, pues muchísimas gracias. Eskerrik asko eta zorionak sariagatik. Kutxabank New Directors Saria, Premio Kutxabank New Directors, Kutxabank New Directors Award.
Fifi, Jan Aslan eta Paul Satie. Preguntas, por favor, para los premiados. Galderarik ba al dago, Kutxabank saridunentzat, Kutxabank New Directors, bai, hemen lehen dilara, mesedez. Sí, hola. Bueno, una pregunta igual. Kaixo, behar bada, galdera erraz bat, ze sentipen izan zenuten filma lehen aldiz estinatu zenutenea publikoaren aurrean? Eta nola ikusi zenuten? I can help you. Number 3. Seems that it's... Can I speak French? Hitz egin aldezaket frantsesez, guk ez dugu ingelesez hitz egiten, guk ez dugu espainieraz hitz egiten. Beraz. Egia esan, unkitu egin gintuen filmak erakustea, filma estrenatzea Donostian. Lehen aldia zen filma erakusten genuela publikoaren aurrean. Bisionatu teknikoak egina genituen, baina Donostiako publikoa izan zen lehenengoa txalo egin zuten, filma hasi aurretik ere bai. Hasieratik egin zuten txalo. Eta hori sekule ikusi gabeko zerbait. Da, logotipoa ikusten duenetik, publikoak, ikusten da publikoak zinema maite duela. Filma proiektatu aurretik, nabaritu genuen zinemarekiko maitasuna publikoaren aldetik. No? Ok. Ok. Gracias. Eskerrik asko. Argazki onenaren epaimaiaren saria, premio del jurado a la mejor fotografía, jury prize for best cinematography, Pornomelancolía, Manuel Abramovich. Pornomelancolía, Manuel Abramovich. Yo aplaudo porque pienso que así como que se va a... Ni, bueno, ematen duzula funtzionatzen, nik nahi nuke bizkarrago joatea, baina ez esan dut, baina horregatik ere, ba ez da, ez da aurrera.
Manuel, te van a hacer alguna pregunta. Galderaren bat egingo dizute, Manuel. Hola, buenas noches. Hola, Gabón, kaixo Gabón. Ni galdetu nahi nizuke, atzo elkarrizketa bat izan nuen Lalo Santosekin. Uste dut hori izan dela eman dion bakarra en medio bati eta kontatu zidan ordu terdiz bere esperientzia osoa filmaketa bitartean. Filmaketaren hiru parte horietan, bera kontatu didanez. Eta esan dit, elkarrizketa lerro bat ireki duzuela mediadora batekin, komunikatu bat egiteko. Azkenean, komunikatu hori ez da argiratera, proiekzioaren aurretik, komentatu didanez Lalok, eta gainera, eskatu du, hemen Donostian erabili bartzen dirua, 2000 dolar omen ziren hemen erabili beharrekoak, ba, entregatzeko elkarteren bati. Zer egingo duzue diru horrekin eta ea komunikatu hau egingo duzuen, jakinarazpen bat, barkamenari buruz. Ba, eskerrik asko. Niretzat gertatzen ari den egoera guztia, tristea da protagonistarekin gertatzen dena, prentsaurrekoan ere sanuen, eta gaina harrigarria ere bai, beste alde batetik, ze berriki gertatu da. Eta filma elkarrekin ikusi genuen gainera. Eta gainera handi gutxira bere bidaia eginean prestatzen, estene aldia, egin kontatu dituzun xietasunak, ez dakizki zentzut, giren ze ekoizpen etxari da horretaz arduratzen, pena ematen itegia esan, eta espero dut, ulertzea, Lalo zer ari den bizitzen une honetan, ze pertsonekin lan egitea, niretzat erantzukizuna handia da. Eta zinema erabiltzea ikusgai egiteko, dura gutxi esan dudan bezala. Hainbat gai urgente ikustarazteko, irutzezai zinema beharrezkoa da, eta espero du berarekin lehen balien hitz egitea, eta espero dut aukera hori izango dugula. Tenemos otra pregunta aquí en la primera fila. Beste galdera bat dugu hemen lehen hilaran. Kaixo? Argazki onenaren saria jasotzea, gustatuko litzaidake pixka bat kontatzea, ze zailtasun izan zuen argazki laritza zuzendariak. Batetik amarrera ezakit. Baina nirezat argazkia egitea lan mota honetan, pertsonekin kolaboratzen, horren prozesu luzean, iala urte izan ziren proiektuan hasi ginenetik, filmarkarrekin ikusi genuen arte, protagonistekin, eta nirezat argazkilaritza horrelako lan batean, duela gutxi esan dudan bezala, zer ikusia du ikus gaitasuna ematearekin, nirezat urgenteak diren gaitan. Y decidir qué cosas quedan dentro del cuadro y qué cosas quedan fuera del cuadro. Jakiteko zer gertatzen den kuadro barruan eta kuadro kanpoan. Berbadori garrantzitsuagoa da eta soinuaren laguntzaz ere bai. Indartu alizateko problematika horiek eta ikusgai egiteko. Beldurrak, bakardadeak. Batzuetan pantailean bistaratzea zaila dena, hizkuntza berriak bilatzeko arautik kanpo, eta forma hegemonikoei ere ies egiteko, ze badakigun olakoak diren, nola hazi gintuzten ere bai, ze formen barruan. Uste dut ez dagoela galdera gehiagorik, Manuel, zorionak eskerrik asko, eta arrakasta asko izan dezazula. Taldeko interpretazionenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata, la mejor interpretación de reparto, Silver Shell for Best Supporting Performance, El Suplente, Renata Lerman. El Suplente, Renata Lerman. Muy bien, tenemos preguntas para Renata. Galdera ditugu Renatarentzat. ¿Ya habéis terminado las fotos? Sí, ¿verdad? Argazkiekin bukatu duzu, bai, oso ondo. ¿Tienes una
pregunta y en la segunda. Hor, bigarren hilaran baduzu galdera bat. Entzuten da? Ez da entzuten. Hola? Ahora sí. Hola. Horain bai, kaixo, zorionak. Jakin nahi nuen zer sentitzen den hain sari garrantzitsua jaso, hain gaztea izanik, normalean jende denbora gehiago behar du horrelako sari bat jasotzeko. Ba, eskerrik asko, zoriontzeagatik, eta egia esan niretzat oso onkituta nago, oraindik, ba, oraindik ez dut ondo pentsatu, ez dakit oso ondo nola adierazio, baina oso zoriontzu nago. Hori da. Tenemos alguna pregunta más para galdera gehiagorik Renatarentzat, lehen hilaran. Bueno, felicitaciones también. Zorionak ere bai, filmak eta bitartean nola izan zen nuen laguntza, antzez lehen duen gandik, nola sentitu zinen haiekin eta eman zizuten aholku horiekin? Bai, beti aholkuak ematen zizkidaten, eszenak gehienak Juanekin egiten genituen, eta berak beti galdetzen zidan ea ondo nengoen, ea zerbaitek molestatzen ninduen, eta oso ondo tratatu ninduten bai. Muy bien, perfecto. Ederki, eskerrek asko, Renata, zorionak, mila esker, eta arrakasta handia. Bai, bizitza osoa duzu aurretik. Te devuelvo esto, no te olvides el premio. Interpretazio nagusi honenaren zilarrezko maskorra exaequo, Concha de Plata la mejor interpretación protagonista exaequo, Silver Shell for Best Leading Performance exaequo, para Le Lisean, Elisean, Paul Kisherentzat. Va a haber preguntas para Paul. Galderari, baldago galderarik, Paulentzat. Sí, hola. Pues yo voy a tirar un poco, creo que pregunta parecida. Ni lehen egin dudan antzeko galdera egingo dut, gaztetasunari buruz. Oso gazteak zarete aurten saridunak, denbora izan duzu elkarren artean hitz egiteko. Zerbait komentatu duzu zuen artean? La pregunta otra vez para que pueda... Mesedez berriro galdera berak entzuteko, bai, laugarren kanalean. Ez dut ikusi La Maternal filma, ze Donostiaran oso denbora gutxi egon gara, eta ez dugu denborik izan filma ikusteko, baina filma ikusiko dut aldudan bezain pronto. Bai, gaztegiak izateak, gazteak jala jaso dugunak, eta...
Bai, egia da, horrela dela gaztea gara, baina berak oso ondo hitz egin du, benetan harrituta gelditu naiz ahoza baldik ze ondo hitz egin duen, berak saria jaso duenean oso ondo egin du. Eta bai, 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 egia esan harrigarria da oso gaztea garelako, baina hemen txagaude. Eta nik 20 urte ditut. Beste galdera bat dugu zuretzat. Hi, congratulations. Kaixo, zorionak, sariagatik. Eta galdetu nahi dizu zen izan den pertsonaia horren zatirik zailena, zuretzat film horretan. Zein izan den zatirik zailena filman? Pertsonaia hauek egitean filman, ze oso komplexua da zure pertsonaia. Christophe Honorek zuzendariak eraman induen toki jakin batea zerbait bizitzera eraman gintuen. Eta esan nahi nuke estena bakoitzean aurkikuntza berri bat egiten genuela filmean, ze film bat egiten duzunean beti aurkitzen ari zara filma, oraindik ez ezagutzen, ez dakizu nola izango den filma. Eta baziran gauza zailak, bai, egia esan, ba, adibidez, bereziki, ze izan zen zaila pertsonaian? Behar bada, zailtasuna izan zen, ba, sentitzea, sentimendu gogorrak bizitzea filma bitartean. Eta benetan sentitzea hori dana. Baina filmaketa bikaina izan zen, eta denbora luzea egon ginen elkarrekin. Eta benetan gustatu zitzaidan filmaketa bera. Azken galdera, hor, mesedez? Hola, felicidades. Kaixo, zorionak sariagatik. Eta errepartuan ere Juliette Binoche dago. Ere karrera luzea duen antzezlea jakin nahi nuen. Ea berak filmak eta bitartean lagundu zizun pertsonaia prestatzen edo uste duzun sari honen parte bat ere badela bere alkuei esker. Honorek eman dizuenaz gain, ba, Juliette Binochek eman dizkizun alkuei esker ere berbada jaso duzula. Bai, lehen da bizi Pariseko parte osoa filmatu genuen. Beraz, hiru aste egon ginen Parisen, eta gero mendialdera joan ginen, eta benetan izugarria izan zen, ze berehala Julietek lagundu egin zidan, bai, denok hiri berean bizitzen egon ginen, eta eskerrak eman nahi dizkio Julieti, zen irekin egontzen denbora guztian, eta arduratu zen itaz, eta gauetan afari egiten zuen guztiontzat, beraz zoragarri izan zen denok elkarrekin egotea mendian, herri horretan, eta gainera, etzen ere ala ere denbora asko izan, 10 bat egun izan ziren erriska txiki horretan. Baina, bai, berehala Juliette Binochek benetan unibertso oso bat sortu zuen guretzat. Bai, itxen pixka bat, ze Carla Gile ez daukagu hemen, bera da antzezpen protagonistaren sariduna ere, bai, exekuo, polekin, eta horrela bion argazkia izango dugu. Okay, thank you so much, Paul. Eskerrik asko, Paul. Y preguntas para Carla. Eta galdera Carlarentzat.
buenas noches. Kaixo, Gabon, zorionak sariagatik, oso ilusionatuta egongo zarela pentsatzen dut, eta bigarrenez, nola izan da lan egitea Pilar Palomerorekin bezala, ze berak ere Las Niñas filmatu zuen, eta askotan naturaltasuna bilatzen du. Eta modu dokumentalean gauzatzea zer esan nahi duen filman. Eta naturaltasun hori lantzea bilatzea une hori atzitzea, ba, bueno, hartzez lehen, hanen bikaina dago, ondola izan da zure lana, rol horretan sartzeko orduan. Ba, egia esan, Pilar Palomerekin lan egitea, ba, benetan maitagarria da, antzezleak zaintzen ditu, ze gehien axola zaiona da gu ondo egotea, eta berdin du nola ateratzen den dena. Lan egiten du, batez ere, gauza berriak probatzeko, esate baterako. Berak esaten dizu eszenan gutxi gora bera hitz gako bat ematen dizu, eszenan ondo sartzen dena, baina improvisazioa ere egiten da. Eta pixka bat egiaztatzen joaten zara emozioak, nolakoak diren, film zatiak, baina egia esan berarekin lan egitea oso izugarri izan da, eta arro nago berarekin lan egiteaz. Eta beste galdera bat hemen, zorionak. Prentsa horrekoan aipatu zenituen une korapilatxoak egon zirela filmaketan eta pertsona jelantzeko ordua, maia jakin nahi nuen, ea une zehatzau, urrezko maskurrarekin, ea komplikatuagoa iruditzen zaizun filmaketan bizitakoa baino. Bai, egia esan, arro nago sari hau lortzea, zenduen espero, aur bat naiz, amala urte besterik ez ditut, eta laguntzen dit, antzez lehi zaten, mundu honetan jarraitzen, baina egia da, oraindik ere, bueno, une zailena uste dut izan zela, benetan, esperientzia errealak ezagutza. Beti esango dut, adibide bat dira, jarraibide bat, benetako ama zoragarriak dira, eta hainbeste zeltasunen ondoren jarraitu dute, aurrera, eta oso urrutiritsi da. Eta azkenean gai hau argira atera arte, jendak ezagutu dezan. Ze ez da ezagutzen, ez ezaguna da, eta pertsona horiek meritu handia dute. Beste galderaren bat, bai, mesedez? Eskerrik asko, zorionak, aragoigoa, enbainoa zara, filma ikusi ondoren, zure lehen filma ikusi ondoren, sekulatzea erantzizla izan, prozesu horren guztiaren ondoren, zer sentitu zenue zure burua filman ikusteagatik, eta zure kideak ere bai emozio hori deskribatzea nahi nuke, eta zorionak. Bai, egia da, oraindik ere enbainoa izaten jarraitzen dudala, aragoitik atozia kide guztiak, nire burua ikusi nuenean, lehen aldiz pantailan, egia esan emozio ikaragarria sentitu nuen, ezin nuen sinestu pantaila handian egoenik, ze sekula ez dut, antzezpenik egin, antzezlegisa, hau da nire lehen rola, nire lehen guztia, eta benetan impactu handia izan zen niretzat. Hasieran bat denak harritu egin ninduen, eta eszenak ateratzen ziren bakoitzean, ba, une ederrena ez gogoratzen zinen. Eta xok bat izan zen, eta berriro ikusi dudanean, orain bai gehiago sartu naiz historioan, eta egia esan, impactu handia izan zen nire burua ikustea. Karla, espero dugu zu gehiagotan ikustea, zorionak. Zuzendari onenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata a la mejor dirección, Silver Shell for best director, Yaka, A Hundred Flowers, Genki Kawamura. Galderarik baldugu. Osondo, hemen, irugarri dilaran.
Bueno, primero, enhorabuena por el... Lehenik eta behin zorionak sariagatik, ondo merezita. Prentsaurrekoan esan zen duten, Jimmy Gucci oso garrantzitsua izan zela, eragin handia izan zela zuretzat. Kami gitxo gutxi, Akira Kurosabaz gainera. Protagonistak berarekin lan egin zuelako, Japoniako zinemaren legenda horiekin lan egiteaz gainera zure lehen filman zer iutzen zaizu sari hau lortzen lehena izana. まず最初にですね、おめでとうございます。大変良かったです。で、まず最初にですね、この賞を日本人初の監督でこの賞をもらったと思います。で、それに関してちょっとコメントいただきたいと思います。 そうですね、ちょっと初監督作品で、もらえると思ってなかったんで、スピーチでも言いましたけど、ビルバオで、グッケンハイムを観光して生ハム食べてたんで、連絡来た時は本当にびっくりしましたけど、本当に光栄なことだと思ってます。ベレレフィルマダ、ベラセツウェン、 inondik inora ere saria jasotzea. Eta beraz, turismoa izan egiten Bilbon, aurkezpenan lehen esan duen bezala, urte azpikoa ari zen jaten, eta Guggenheim bisitatzen, eta izugarri harritu zuen saria jasotzeak. Galdera gehiago? Alguien más? Alguna pregunta? Muchísimas gracias y enhorabuena. Es que recasco tazorionak sariagatik. Epai Maiaren sari berezia, premio especial del jurado, Special Jury Prize, runner, Magia Matías. Runner, Maria Matiasena. Vamos a tener preguntas para... Galderarik, beraientzat, bai, hemen lehen hilera, mesedez? Zorionak filmagatik. Filman metodologia oso zehatza dago, metodologia oso txarra dago, oso eguraldi txarra egiten du filman. Komentatuko zenuke mesedez, ekaitzei buruzari garela, ze ekaitz duzu orain buruan guztiz bestelakoa. What a beautiful question. Hori galdera ederra egin didazuna. Bai, ekaitza antzeko bat da esperientzia hau. Hau da, ematen du, baita ere beldurgarria izan daitekela, beldurgarria da eszenatoki batean egotea, eta batean ikustea, sari batean bandizutela, eta zaudela prestorretarako, bai, ekaitza antzeko bat da. Baina ekaitzaren ondoren beti edertasuna dator, berdetasuna eta loreak eta bizitza, beraz, bai. Ekaitza dago bai, baina gero edertasuna etorriko da. Ba, dugu beste galderarik. Tenemos alguna otra pregunta para ella? No? Okay.
Film onenaren urrezko maskorra, Concha de Oro a la mejor película, Golden Shell for best film, Los Reyes del Mundo, Laura Mora zuzendaria eta ekoizlea Cristina Gallego eta Mirlanda Torres eta pentsatzen dut ez direla bakarrik etorriko, ez da? Esperemos que no vengan solas. Espero dezagun bakarrik ez etortzea. Hemen dituzue argazkilari guztiak. Bueno, imagino que habrá preguntas, ¿no? Bueno, galdera que tengo día, ¿eh? Segurenez, bai. Bai, hemen galdera bat dugu, hirugarren ilaran. Hemen eskinan, hemen, hirugarren ilaran. Sí. ¿Qué tal, Laura? Zer moduz orain? Bueno, para quienes hemos seguido tu trabajo... Zure lana asirate jarraitu dugunontzat, bagenekien kalitate handia duela egiten duzunak. Baina, zu beti izan duzun konfiantzaz gain, nola ikusten zenuen panorama zinema dira etorri aurretik? Olako zerbait imaginatzen zenuen? Egia esan ez, inundik inora ere. Para nada, pero para nada. Inundik inora ere. Claro, yo vengo claro, una película ni también, nator anterior, gainera aurreko film batetik eta harrera ere zoragarria izan zuen zinemaldian. Asko zere klasikoagoa, narratiboagoa zen. Eta gainera film hau aldaketa izan da. Eta publikoari proposatzea ere elkarrizketa izateko beste modu bat zinemarekin, nik egiten dudan zinemarekin, gustatzen zaidan horrekin. Beraz, ez nuen espektatiba handirik egia esan. Eta atzo, aurkezpenaren ondoren, asko unkitu ninduen, eta bueno, hori izan zen niretzako sari handia, eskaileretatik jaitsi, bueno, mutilak guazen etxera,
Baina atzo sorpresa ikaragarria izan zen. Eta gaur ez nekien irabazi genuenik. Pentsatu dut epaimaiaren saria zela, baina ja saria hori pasatu denean eta lehen hilara horretan geundenean, ba, bueno, asimilatzen ari naiz, nire ganatzen, espero duen zerbait. Beste galderarik, bai, hemen, lehen hilaran, bai, ez dut ikusi, barkatu. Hemen. Buenas, enhorabuena. Zorionak. Komentatu duzun bezala, zure aurreko filman ere aipamen bat izan zenuen, aipamen berezia. Eta gero ere, duela hogei urte, zinema eraikitzen, zinema konstruzionen ere arrakasta izan duzu. Donosti Talisman osoa da zuentzat. Orain nahiko duzu beti hemen estreinatu. Bueno, beti nahi duzu bueltatu. Aste hontan, prentsa horrekoan komentatu nuen, nire bigarren laburmetraia hemen egon zen. Eta etorri nintzenean, bidaia zinematografiko bat izan zen, lur oso, lur hauetara, zine bin izan nintzen. Eta negu gorria kortatu maite ditut, ezagutzen dut herri hau beti itzuli behar dugu, eta beti oso harrera, ona egiten digute, hain beroa, hain eskuzabala, hain maitagarria, beraz, beti uste dut bueltatuneko dugula. Beste galdera bat dugu hemen. Bai, bai, barkatu. Niretzat ere, noski, 19 urte daramat zinemaldi honetan filmak aurkezten. Eta karrera zinematografiko guztia hemen egiten. Nik ekoitzi nuen filma, La sombra del caminante, saria izan zuen zinen konstrukzionen 2003 urtean, hemen estrenatu genuen, enaz gogoratzen lauean izan zen edo bostean, eta 2003an nire semeak mutila hauen adina duenak, ba jaio berria zen. Eta nire zato oso bezeria da, berezia da, ze beraiekin duten lana, eta bere begira da aldatu egintzen beraien maitasunarekin. Eta oso garrantzitsua izan zen niretzat ere bai. Beraiek onartzea eta maitatzea ere bai. Bera izan zen hirugarren zuzendari laguntzailea filman. Eta hortik aurrera, El abrazo de la serpiente, Pájaros de verano, Los viajes del viento ere mendi pasatzen, Horizontesetik, Perlaketik. Beraz, film hau ekartzea, zinemaldira, Donostira, oso importantea zen niretzat. Oso importantea etortzea mutil hauekin, oso importantea ere sentitzea Donostiako publikoak harrera egiten gintuela. Emanaldiaren ondoren 1700 pertsonen aurrean txalo egiten eta negarrez beraiekin. Eta gero aitortuz eta arrotasuna sentituz. Eta eskatuz argazkiak ateratzeko, autografoak eskatuz, beraz, hori gertatzen da filmekin, baina ez da zuen errealitatearen zerbait ez ez. Eta hori opari handi bada, zinemaldi honen opari handi bada beraientzat. Beraz, oso oso pozik nago eta eskerrak eman nahi dizkio zinemaldiari. Bueno, ba, niretzat, eta mutila guntzat bezala, ba, nietorrean nintzen koprodukzio forora proiektu batekin, baina niretzat, hau da, lehen aldia bezala, ze film hau bekarri dut, Ariman daramat film hau. Eta beraiekin batera, aventura zoragarria izan da bidaia hasi zenetik, ze ibilbide hau elkarrekin egin dugu. Elkarrekin bidaia egin dugu Medellinetik, eta Laurak esan duen bezala, aier, atzo arte, aportazioa ekarpena, desiatzen gaude zinemaldira bueltatzeko ze eta jadani bagindua zen esan digutenean, beraz eskerrik asko. Jo, tenemos una pregunta más por ahí. Azken galdera, bai, hemen lehenik eta behin zorionak deno izariagatik, eta galdetu nahi nuen gauza bat, firma ikusi, ze prentsa pasean, sentipen oso ederra izan dut. Homeroren Odisearen bertsio moderno bat ikusten ari nintzela, galdetu nahi nuen, ea momenturen batean, edo nolabait, zuek filma egitean pentsatu zenuten historio horretan, inspirazio iturri gisa. Mutiko hauek historio zuan duten bidaia hori egiteko. Ez da erreferente zehatz bat izan.
idazteko orduan, baina bai begibistakoa zen. Bidaia epikoa zela, tragikoa, eta bat zetorrela referente horrekin gogoratzen naiz. Behin focus group bat egin genuenean, ba, berehala atera zela iruzkina. Baina bai sentitzen genuen, filma eginela, ba, pixka bat kontrakorrontean gina zela denbora guztian. Eta indarkeriaren zurrumburru hori, eta aurkitzea indarkeriak hori eraiki duela, zurrumurru bat eta ez dizu uzten lurraldea zeharkatzen, eta horrek kontrol handia eman die talde armatuei. Hau da, zurrumurrua zabaltzen da, zuia da nik etzera sartzen. Beraz, guk, borogortasunez, epopeia horretan, kontrakorrontean joanik, ba, pixka bat, zurrumurrua isilarazten ari ginen, eta hor arkitu genuen edertasuna. Eta hori da irakasgai epiko punkero handia, ze oso punk da egin genuena. Eta aurkitzea iritsi ginen leku horretara, hor edertasuna besterik ez dugula aurkitzen. Etzen indarkeria hartu gintuenak, baizik eta edertasunak, elkartasunak, maitasunak, benetakotasunak, horrek guztiak. Eta horrek filma permeatu zuen. Filma bere giro tragiko horretan, ba, indarkeriarekin bat egin zuen beste modu batean, eta edertasunez bete zen, eta zurrumurrua zeharkatu genuelako. Bueno, espero dezagun, urrezko maskorra, edertasunaren burupena izango dela, buruketa izango dela. Ez zorionak talde osoari, Los Reyes del Mundo. Eta, bueno, besarkada batekin, bukatu nahi izan dut, urtero eskatuko dut. Eskerrik asko guztioi, zuen lankidetzagatik, zuen lan oso lan guztiagatik egun hauetan, zorionak. Eta datorren urtean, elkar ikusuko dugu. Eskerrik asko.